arrastion, eta, bueno, nik aurkezpenean azalduko otzuazoan 3 atal desberdinetan, zatitu dugu, eta, bueno, lehenengo azpaz azalduko tapur bete dano kokatzeko zer dan, da gure erakundean da zertan datzan, gero bestalde baterik, 2016tik aurrerako Euskara Plana zela murgildu garen eta eukin dugune aurrerakuntze orain arte, eta gero gure erronkak zentzuk diesen. Bueno, Azpaze Bizkaia, hortzipinda moduen, lehenko irabazi asmorik gabeko erakunde bat da, eta gure sedea Bizkaian gorun paralizia eta antzeko gaitzak dituzten pertsonak eta berzenideak ziklo bizitza guztien zehar edo eta bizikalitate integrala izan daitezen, albidetzea batez ere, eta gizartean barne hartzaile baten garapen sustatzea da. Gure ikuspegia, pertsona oro biziziklo osoan zehar bizikalitate integrala edukitzea da gizarte barne hartzaile batean. Hori izango zan lan apur bete orokorran, da ikusten da moduen, zenba pertsona gauzen bertan, bazkide, profesionalak eta hori, hainbat gara, eta non gauzen bebai, beste erakunde edo elkargunekin bebaien modu aktiban parte hartzen dugu. Gure balioak, ahora agertzen dizen moduen, duintasuna, autodeterminazioa, aukera berdintasuna, anistasuna, erantzukizuna, karitatea, berrikuntza, elkartasuna, konpromiso etikoa, halakoak izango ziren. Zentroak eta zerbitzuak, dekogu zainbat zentro da zerbitzu, eta desberdinak, arreta guztiarretik, egoitzetara, eta dauz sakabanatute, batez be, Bilboko zonaldean. Deuston, San Inazion, Txurdinagan, da gero igual Barakaldon, dekogu zentroek, Trapaga, da hortik dau banatute dana. Gero, Euskara Azpaze Bizkaian, irudio negazen guroten azaldu da, apurbet nik eukinaben esperientzia, hasi nintzena lanean, ze nik amaitu naben karrera, ikasi naben Katalunian, da hasi nintzen lan egiten, heldu da amaitu karrera da jarraien. Da, klaro, ni zornotzakoa naz, beti euskeraz indo, da hasi nintzen lan egiten San Inazion, Bilbon bertan, eta geratu nintzen harritut ezelane dana gurrek eta dana izela, dana erderaz. Nintzat izan sartu beste mundu batera. Dana, nahiz eta lana erderaz eitea edo jendeagaz dana, edo, gure pasientak ez eta erderaz eitea, baina, gure arteko harremana edo bat telefonu sartzeko harrera da dana zan erderaz. Da, orduen, niretzako izen zan, deskoloke handi, ez naben ulertzen zelan Bilbon, egin zan dana holan erderaz telefona hartu bebai, si, buenos días, adiós, da azkenan, heldu zan momentu bet, nahiz eta ez dakizela noraintze pentsetan da ez ulertu, ni bai hasi nintzela murgiltzen horko munduen, dana hartzen zara, erderaz egiten, ze, klaro, heltzen zara lanera, karrera amaitute, eta berri, gainera Euskaldune, hasi ziren dana, begitzen apurbet niri, arraro, diferente, ez? Hemen dator hau Euskaldune, ez dakiz zer, da azkenan apurka-apurke sartu nintzen ni eurek aldatu beharrean, ni aldatu indostien da, hasi nintzen erderaz eta iten bebai. Gaur egun aldatzen gabiz berriro. Eta, hemen ikusten da, zelan 2016an, ez eta basamortu beti zen, ura apurbe bai ikusten dela, eta, gauzak hasi diesela aldatzen, eta gogoagaz gauzela aldatzeko. Honetarako, 2016an erabaki izan hori Euskara Plana sortzea, eta, artez aholkularitzarekin lan egiten hasi gintzen zen, eta, lehenengo ikusteko zelan dauen gure erakundea, eta nondik hasi edo egin zen diagnostiko bat, momentuko diagnostikoa. Eta hemen dau diagnostikoa, naranja da, untana gaztelania da, urdinez dauena da euskera. Euskera ikusten dana, ikusten zana, agertzen zana. Hortik aurrera dan alda hobetu. Ez dago txarrera zin da joan, así que hemendik aurrera, zeo zeratara alda.
Eta adibidez, hemen agertzen da moduen, euskeraz, ulertu do, eske ja, ulertu, gehienak, ez da bien ulertzen ezebe, ezebe edo zerbait da hor gehiene agertzen dana. Da orduen, langinen artean, gurotesan. Eta, orduen hemendik aurrera, hasi gintzezan ja, purbete, pentsetan zer egin alzan, eta bebai, klaro, azkenan, zentro desberdine dauzenez, zentro bakoitzean, hizkuntza bakoitzak erabiltzen dago, aldauen moduen errezen egiten dagoena, baina, klaro, zerbitzu zentraletako langileak, azkenan, eure diez dauzenak harremanetan, bai barruko langileakaz, bai kanpoko beste pertsona askoenkaz. Orduen, hor ikusten dabe bai, zelan zerbitzu zentraletan ezer ez dakien jende gehiena dauela, eta hori izango zen gure erronkan da hori aldatutea. Azkenan behore dauzelako danokaz apurbetea eman komunan, da diesenak eraman behar da bienak apurbetei horrera. Da orduen, hasi ginen implantau ginen Euskara Plana, eta horretarako artesekin hasi gintzezan lanean, sortu zen Euskara Batzordea, eta Euskara Batzordean bai dau sartu zen zuzendaria, bertan jarretzen dauela, eta gero gauz langile desberdine sartute. Hasi izan be bai holan apurre, zuke Euskara dakizunez sartu zaitez, planan, beste zentro batetik be bai, holan apurbet, Euskaldunenok hasi ginen sartzen, baina, be bai, izen garenak gogoagaz olako gauza bat implementateko neginunak, be bai, eta, holan hasi ginen. Horretarako, gure Euskarako planan lehenoko ekintzak izan ziren lehenengo hizkuntza politikoa eta hizkuntza irizpidea definitzea. Eta gero horrek, irizpide horrek eta guztiek eroatea zentroetara, mikroplana desberdin batzuekaz. Eta adostu genuen izan zen zentro guztietan egotea arduradun bet, mikroplanak erango zabienak aurrera, eta holan danon hartan apurbet laguntzeko, bestela Euskara Batzordetik ezin da dana kontrolau, kontabilizau, ikusi, zelan doazen aurrerakuntzak. Orduen danon apurbet laguntzagaz, hasi gintzezan egiten. Beste ekintza batzu bai hasi ginen egiten, artesekoekin bebai ulerrizketa metodologiagaz ziziren da esan oso ondo joan da agenda dauela oso pozik eta aurrerakuntza handia ikusi dela, eta formakuntza bebai dau bertan azpazen marrun euskara formakuntzako klase desberdinak edo tal desberdin batzuk, eta batzuk egiten da bie bakarrik mintza praktika, bestatxu da bizik esten da, etxarako lanak azeta holan bebai, baina, eta gero bebai sortu inginen Euskaraldien ostean, sortu ginen gure Euskaraldi propioa, eta egiten dugune, eraten dugule aurrera, hilean aste bete proposatu indugu, gitzienez, eta gure Euskaraldie. Holan, jendea be jarraitzeko, gogoratzeko, ez iztuteko iteko, euskara gehiago bermatzeko da bestela batzutan hor geratzen dalako da ez dugulako nahi holan geratzea bakarrik. Gero, beste ekintzen barruen, iez inginu gure lehenengo barne jardunaldi bet, eta orduen antolatu zen, ikusteko apurbet, nahiz eta Euskara Batzordean eukine gure ideiak eta ikusi guk pentsa oselan doazen aurrerakuntzak, jakin nahi genuen bebai, beste langile zen ikusten zabiesan hori aurrerakuntzak edo apurbete danon iritzie. Eta igual ideia berriek eta aterateko bebai eta motivazioa izeteko, azkenan implantetan diesen gauza batzuk beharrezkoak izeten badiez edo antza beharrezkoa dela,
ba ez da berdine danon artean aukeratzen badugu zen moduen. Orduen, ba ingeinun jardunaldie, da urten zan oso ondo, urten ziren ideia pilo bat, eta gainera zabaldu izan Euskara Batzordeko ba, kiden, izen ginen, ez dakit, azikeran 10 pertsona do, da gero zabaldu izan aber jende gehiago nahi zegoen sartu edo ez, eta jende gehiago anima usan, eta oso ondo. Eta azkenan zabaldu indan, ez, jende gehiago gauzen, ez, gauza gehiago horrela bai eraman bartiezen ez, ba, lidergo azkenan dana Euskara Batzordeko lider bat aukeratu bar zan, eta hortan nina hori roli eraten dagoena horrentze. Eta, azkenan apur bete naiz eta kintzen barroan naiz eta izen jende asko, dinamika da oso erreza, egiten dugu batzarrak diez dinamikoak, harinak, ideia desberdinekaz, baina ondo eraten diez, eta ez diezoran batzar oso txapak edo. Da, gaur egun, apurbet aldatu inde, ikusita 2016-tik 2019, ur gehiago ikusten da, apurbe berde gehiago, eta, egoera obera joan da, eskerrak gainera. Estela, hemen ikusten da, gitzien, apurbete urdin gehiago ikusten dala ja, esan oso gatza bez, baina, etea da jende aldatzea, da euren dinamikatik urtetea, esan, hasikeran nik nire iritzi esan esengo zala erreza. Eta baina, hemen ikusten da aldaketa, batetik 2016-tik 2019, desberdintasune badau, ondino geraten da pilo bat, baina, apurka-apurke bagoaz, eta jende animetan badabil, gogoakaz, itzienez, diferentzia badau. Lortu diezen lorpen olan zehatza, da, gitzienez orain, hizkuntza politika da irizpidea langile guztiek ezagutzea, agurrak telefonoa hartzerakoan, e-mailak eta, agurrek eta euskeraz izetea, kanpoko beste lankide batzukin eta bebai edo beste arlo batzukako ekase bebai euskeraz egin albada baitea, lokalizatzea begoal zentro desberdinetan edo holan lider batzuk jakin dakienak euskeraz nonoiz behar bada euskeraz eitea edo eukita hori jendea lokalizeta bebai, gero bebai adibidez lehen ez dut aipatu, baina egon direzen honek 2016-tik orantza orain arte hasi ziren adibidez pertsona batzuk medikoa edo gerentea edo hasi ziren euskera zeiten ikesten SB jakindetik, orain eraten da biez batzar dauz euskara batzordean sartu da batzarrak eta egiten diez dana euskeraz, ulertzen da biedana da eure diez lehengokoak egiten da biena euskeraz da saiatzen diezenak, e-mailak eta eurekaz bebai eure diez lehengokoak egiten da biena euskeraz, eke hori behazkenan da puntu positibo bat, bebai erakundea aurrera jarraitzeko, da jende animetako, da ikusteko, goitik be, badauzela prest eta nahi da biela gauzak aldatutea eta izetea gitzienez elebidune, printzipioz. Gero azkenan gure erronka izango zen, hau berde hau izetea, basamurtute pasetea, berde hau izetera, zerbitzu eda motea bebai euskera zahaldan guztie, idealena izango zen, dan euskera zemotea. Baina, saiatzea gitzienez, hori erantzune emoten, nahi dauenari euskera zeitea, ez dauena nahi ez, baina, aukera biek izetea, edo, gero da mendika aurrera, igual hizkuntza gehiagotan, baina gitzienez gure hizkuntza euskera dela, hori erantzune beti euskera izetea. Eta, hori gitzi gora bera, hori gure eguturak aldatutea, hori izango zen, hori lehoko erronka eta, normalizatzea, batez be euskara normalizatzea, gure hizkuntza da, eta hori, da bermatzea gehiago. Gero, hortik hortengo zen metodologia berri gehiago, aldiesen sartu, baina belbine adibidez,
eta, bueno, bat eskerrik asko, hori izango zan dana.